Urrengoa. Begizulo horiek. Masturbazio asko, Ez! Benetan ez. Ez? Ez. Eta guztia, Ez, buruko mina, bizkarreko mina, oinetan mina, leku guztietan mina, begietan mina, Egunero eta ordu guztia. Igual duela bilabete dolako zuzen, gero eta gehiago, kerrago, nabartzen propóleo y nada, estia, esebes, limoia, ez dakize. Bai. Eta nago oso gaizki. Bai. Telebista ikusten duzu? Ez. Ez? Buruko mina baten di telebista ikustea. Eta kalean asko ikuntzea, parranda asko... Ez, parranda ez, baina, beitu. Baina, askotan, pizka bat mugitzen ari naz, bai. Bai, azkenan lan kontuak? Bai. Bai? A ber, ez da lana, baina, bai. Bai, izan daiteke lana. Bai, zertzea, aktorea? Ez, a ber, arzinaz joaten, ikasten ari naz, ez, ikaslea naz. Eta joaten naz askotan, bertzek ikustera. Eta... Bai, eta orduan, mugitu behar naz pilo bat. Ni Bilbon nago eta hainbeste ez da, orduan beti Gipuzkoara etorri. Joan behar naz, Nafarroara etorri, dezakize, Bilbon gutxi. Bai, orduan asko mugitzen naizea. Eta bertsolari txapelketa. Claro, horrazko ikasten da. Bai, bai, ez da. Zorionez esango izut, ikusten duena gara ez dela kasu bakarra, ez dela ez derra raroa zugan. Beste paziente batzuk okitute bai, eta uste dut, froga batzuk inberretu izkizut, ez dira beste mundu bateko batzuk, baina txapelketa jutearen eta hori gogo txurtentzea. Bai, klaro, hori ezke ez dela... Gogo asko. Bai, joan behar maz, bai, eta gainera. Bai, eta orduak botatzen ditut horregiratan zutena, Eta ez gauzagatik ezin badezu joan... Ez beti, no? Bai, beti. Baina ezakit, ezin bat o amaitzen zu... Telefonoa matatzen dut aurreko egunetik eta jazta eta banoa beti. Fijo, bai, beti. Eta beti daramat kotxea eta remolke batetan motorra, kotxea gurtzen bada, motorra sana. Plan B eta incluso C ukituzu, faiatz badoiek, lagunak ditut leku guztietan. Bai, eta ez zutik pasa izan, igual olako hainbeste mugitzea, jendearekin harreman eukitzea, igual ambiente kutsak horretan ibiltzea, igual zuretzako kaltegarria izan daitekela eta horregatik kantala zure gaixotasuna. Ez? Eta benetan gustatzen zaizu olako girotan egotea? Jende pila bat, aglomerazioa, jendea, presentzia... Ez ez ikusten akuska dibez, de repente zute bat sortzen da eta abalantxa bat magizalena eta hilda sortatzea, ez? Berdin zaizu hori, zure txapelketara. Txapelketara zure izutaren lehen motibo. Bale, bai, espero nuena. Gripe. Ez. Txapelketitis, da gari. Bai, txapelketitis bat dala? Bai. Eta zein behar, deskonektatu berdezu. Denetaz. Bai. Zago gerra dijoa, eta azkenean, uste oin dela bilabeteko ikerketa batek mostratu dunez, hanka bat galtzeko zorian egon. Bai. Orduan batzuk baloratu berdezu, biakakin jarraitu bizitza honetan, edo batekin eta bertso jarri izaten jarri. Orduan, nire gomendia da, gaurtik aurrera, ez dakit asteburu honetan Amurrion. Amurriora ez da pentsatune. Ez, etxean gehatzen zea, telebista ikusten, eta orduan Telebista ikusten dinde? Telebista ikusi behar dudala. Ez, Antena 3. Telebista, Antena 3 ikusi behar duzu. Antena 3 ikusi behar dudala. Antena 3 eta Tikitiki. Zutzi diozu. Txapelketitisetik kendu behar duzu.
eman berrizkiazu, oin arte ikusten jarretak, ze, bai, bekekoa badakazu, ez? Bai, goazen tematzen dirazu. Baina, hori ez da posible, baina ez dago gonazketak ez da ikusten. Buena txapelketa. Medikua jantzirik bere uniformez osatu da hainbeste datuta informez. Jende asko kutsatzen zaigu virus honez. 4 urtean behin soilik dator zorionez. Txapelketa izena du, nork ez du entzuten, 4 urtean behin data, tokatu da aurten. Naizuk beken kantatu, naizuk beken aritzea, zuk nahiko zenuken, ni lehenengo saioan sendatu ninduten. Bai, aritu nintzaizun betik begira, eta txapelketatik haze despedida. Baina gaixotasunok kutsakorrak dira, laizter etor liteke zure rekaida. Baina rekaida bat ez ote da kalten, hortarako bizirik egon behar litzake, eta ni behintzat nago hortatik aparte, mediku gaizto batzuk lurperatu nauten. Juezak etzebiltzan beratik aparte, eraman altzaituzte ia lurpera arte. Hankak galduko ditu beretzako kalte, baguk oinak galtzea txarrago litzake. Ez du kalte egiten bertso bat edo bi, baina ez du hartzailusik, ez lujan biorik. Zu ere gaixo zaude gainera osorik, baina zureak ez du erremediorik.